Kaixo arratsaldeon ikusentzule guztiok, gaur Leitzatik gara zuzenean, bertako jaia direla eta urtero bezala gonbidatu gaituzte, eta jaialdi polit batekin hasiera emateko unean gaude goantxe, pilotari guztiak ja behotuta zain dauzkau, eta berehala ekingo diogu ja aurkezpenari. Gorriz gaur bertakoa den Iera Iturriaga eta Naroa Agirre izango du atzean. Urdinez berriz Eneritz Arrieta eta Anean Mendiburu eta epaileranetan Maite Ruiz de Larramendi. Txapak urdin ertendu eta Eneritzaren sakearekin hasiko da gaurko partida. Udara Kaixabank txapelketa dugu hau. Jada, asteburu batzuk badamazkigu txapelketa honekin, eta gaur izango dute bibikotek bigarren partida. Jende asko hurbildu zaigu dagoeneko, eta giro politia sortu da frontoian. Horra Eneritzek atzea Naroak eraman, Eneritzek bilen artea eta tanto erdi irrizaka ibili da, baina ondo sartu du hor bilen artea, biziata da eta tanto urdinen alde. Esan behar da, urdinek aurreko astean izan zutela aurreneko partida, txapelketa honetan, eta ez zutela punturik lortzerik eduki. Eta gaur puntu hori lortzeko saiakera egingo du. Gorriek berriz, Iturriak eta Agirrek aurreko asteburuan izan zuten bereien aurreneko partida txapelketa honetan, eta puntua lortu zuten, beraz, gaur irabazizkio, bigarren puntua izango lueke. Ierak, bizi, moztuz, atzera Anek, Naroak, bildu, atzera Anek, Ane gozatu eta bazartuz, Naroak eskubi sartzeko aukera du, Ane berrize Zabalea dejada eta Zabalea dejada berrize Ierak eta tantoa. Oso ondo bota du Mendiburuk dejada hori Zabalera, Iera argi zegoen da justu baino beste dejadadekin erantzun dio eta ez ustean harrapadu Eneritzek eta ezin izen du ailau pelota horta. Bana markagailuan, hasiera bizi eman diote bibikotek. Ierak eskutan pelota eta sakea. Iera sakea bazartuz seitik, erantzun Anek. Ierak moztu, jaso Arrietak. Naroak gozatuta atzera, bazartu jaso Anek. Ierak atzera Honeke, seitik, luze Mendiburuk, Agirrek bazartu, dejada Eneritzek txokoa, jaso Ierak, Ane Mendiburuk, atzea, Naroak jaso, aukera Eneritzek, atzeatu, Anek moztu, jaso Ierak, Ane ezkerrek zabaldu, Ierak erantzun txokoa, jaso Anek eta atzea,
Gozatuz. Atzean Naroak. Erantzun. Anek berriz. Txokoatuz Naroak. Gozo atzeanek. Baztartu baino jaso Anek ezkerrez. Ierak. Hortxe bilen arte moztu eta ondo jarretazio honen eritze, baino kolpea tire honen gaizki joio. Pelotai eta behera guntzaio. Bita bat markagailuan, Gorreiek aurretik. Bigarren tanto hau Gorreiek induen tanto hau luze izen da, pelotazo askokin, da ikustea atze laiek behintzet, gozatzen nahi dela, eta aurre laiek aukera gutxikin sartzeko momentun. Iara sakera. Baztartuz pelota seira, jaso Anek ez tallatu. Sake oso ona izan da, asko baztartuta eta hilda gelditu hor 6. kuadruan eta ezin izan dio erantzunik eman Anek txapa gainen. Hiruta bat, Gorreiek aurretik. Iera sakea jaso Anek. Berriz berdin, jaso Anek ezkerrez. Naroak aukera atzatu bizi-bizi, erditik jaso Anek bilduz. Berriz erdira bizi. Anek bildu. Zabalera dejada, jaso Arrietak. Atzeatu zabalduz Ierak naita, jaso Ereritzek ezkerrez. Atzea Ierak. Anek ondo bildu. Ezkertu Anek eta Zabal. Naroai gora juntzaio hor ezkerrez gozatzea junda eta gehiegi erratu du. Eta bigarren tantua urdinentzako. Bita 3 markagailuan Gorreiek aurretik. Eneritz sakea. Erantzun Naroak ondo, baztartu pelota, Anek bera. Hortxe baztartu ezkio ikustea ez, mini iteala, pelotak karga pixkat hartze horratzien eta baztartzeunak horratzien aukerak izango ditu tanto itego gareien. Iera sakea, jaso Anek ez eskubizkartzeko aukera eukiu, paretan bueltan pelota ondo eta zailo, baina ezin izen dio esku ondo jarri eta behera juntzaio. 5 markagailuan Gorreiek aurretik. Eta Iera berrize sakera. Iera sakea eskubiz aukera auki du prestatzeko. Naroak arrotu. Anek atzea. Bazartuta jaso ezkerrez Naroak. Ierak bizi-bizi pareta sartu nahien. Jaso Anek gozatu zatzea. Iera ezkerrez zabaldu. Iera Arrietak bi pareta. Eta zabaletik hor
Ierak bueltan efektuekin dejada ona egin du eta bigarren botien aiau da ane eta seigarren tanto polite lortu due gorreiek. Pipareta ona da, baina Ernezeon Iera eta aiau eta gaina kontraera zuen, behantzako izan da, tanto hoi. Hanek, jaso, sake hori, Naroak, atzea, erdi-erdia, bilduanek, bastartuz, eta hor, ezkerrez, Naroa arrotzea jundatak eilege arrotu du. Goiko txapa juntzaio, eta hirugarren tantue urdinentzako izan da. Ja pare bat tanto baitu olese, eskerrez gehiagi arrotuta Naroak gora junda. Eta oantxe, Eneritz sakea. Naroak oso ondo erantzun, bastartuz gaina, jasoanek. Ierak, atzea. Naroak gozatuz, atzea. Erantzunanek. Ierak, moztuz. Eneritze dejada xokuan, beste dejada Ierak. Boleaz Ierak, atzeanek, ezkerrez bueltatu Naroak, atzeanek, jaso Naroak. Sotamano zen Eritzek atzea, pin artea Ierak moztu, eta hor, uste baino geixo atazaio Eneritzi, eta ezin izan du pelota hori bueltatu. Atzea tira dio eta ez du euki hor eskua behar bezala sartziken. Iera sakea. Sake luzia erdira. Hanek bildu ondo. Naroak gozatuz atzea. Hanek ozta-ozta txapagainean, Iera jaso. Eta atzea Hanek. Bi atzelaile gozatuz atzeaka. Eta hor, ondo sartu du paretan azkeneko pelotazoi Naroak eta Hanek ezin izin du jarri txapagainean. Beraz, 8. tantua gorreien alde, eta eten aldi eskatu du urdinak. 8-3 daude gorreiek eta eten aldi hau ondo torreko zaie pixkat. Ia, martxa pixkat hartzeuen, tanto pelotatuak izaten nahi die, baina gehien bat gorreien alde eroitzen nahi die. Eta ia, berriz zenola ekiteien partidei bibikote hauek. Iera sakea. Sake bizile atzea, pareten ondota zaio Hanek eta bueltatu. Iera berriz bina artea, Hanek txapagainean.
Dejada hierak txokoa, zabaldu, Eneritzek zabaldu eta atzatuz, jaso Naroak. Anek, atzea, bildu Naroak ondo. Hierak ezker gantxoz, Eneritzek, dejada, beste dejada bat, zabaldu Zanek, Naroak txokoatu ondo, arrotu Anek eta justu baino barrun. Hierak atzea, Anek gozatu eta bazartu. Eta Naroak jaso ezkerrez, bi pareta Eneritzek, beste bi pareta bat Hierak. Eta tanto, Gorrien alde kontrako bi pareta izan da, eta hor bilen artea hartzen du, eta ezin izan die. Iritsi ez bat eta ez bestia. Askotan izaten die, bi pareta egonena baino okerra hauek, olako bi paretak kontrako dienien bi pelotarik zabaldu eta tartea ateatzen den pelotoik. 9-3 Gorrien alde eta Hiera sakea. Baztartu intzai hor 6-en nahi eta ezin izen du txapagainen jarri. Hortxe bamazkia 3 tanto sakez Hierak eta ikuste hemen saketik mina iten nahi dela. 10. tantua Gorrien alde. 10-3. Oantxe tanto hilara txiki bat behar dute urdinek. Partidua hausteko zorin daota. Hiera ezkerrez zabaldu. Jaso Eneritzek. Naroak zabalean aita. Eta hor Ile jau da Eneritz, baino ez du aukera eduki oso azkar eta horrez zaio pelotoi eta eskun sartzek ez du eduki eta 11. tantua Gorrien alde. Esan behar da, zoru azkarra duela pelotaleko honek eta pelota azpitik azkar atatzela eta uste baino azkarra askotan jarrita zaudelako pasai zaio. Beste sake bat, txarra, 6 erditik ezin izen du Anek jaso pelota hori. Hieran 4. tantua sakez. Sakea luze erdi-erdira, Anek erantzun, Hierak ezkertzierrez zabaldu, bildu Eneritzek bizi, eta hor tira indillo Naroa ere pareta aldea, eta jarrita zehola ustezun arren asko ibili da pelota eta ezin izen du jaso. 4. tantua urdinentzako. Eta ia, saki etekine, enbate joan oantxe Eneritzek pelota aldatu du eta ia, zerbait aldatzean. Eneritz sakea. Sake buelta, paretan bueltan jaso Naroak. Anek eskatuta atzea. Naroak txokoa. Bina artean Eneritzen moztu. Ezkerrez zabaldu Hierak. Bildu Anek. Naroak atzea, txapagainekoa Anek. Hierak atzea. Zabaldu Naroak. Dejada zabalea. Hierak moztu. Eta tantoa txosta inez. Bazeon zulua Anek ikusi du, baino ez zaio nahi bezalako txapagaineko erten, nahiko arru erten da, eta hor geho Hierak aukera
izan du ja erasoa pasatzeko eta ez du txein eta Txostainez 13. tantua Gorrientzako. 13-4 Gorriek aurretik. Ierak asko hartuz atzea, 6-tik jaso Anek, ezkerrez Naroak atzeatu, Anek, gozo atzea, Naroak baztartuz pinartea, jaso Eneritzek. Ierak atzea, Aneke atzea, baztartuz, esku bezkartzeko aukera eta baztartu Naroak, dejada Eneritze txokoa, Iera jasota zabaldu Anek bildu. Naroak ezkerrez goiku posturan sartzen hasi da, pelota azkartzatu ordelako, baino ez da ondo jarri eta ezin izen du txapa gainean jarri. Da horre ikusi da, uste baino gehixo atazaiola berriz de pelota azpitik ibilita hemen pelota eta beste tanto bat urdinen alde. 5-13 Gorriek aurretik. Eneritzakea. Erdi-erdiko sakie, jaso Naroak. Anek, atzea, gozo. Naroak erantzun. Anek, berriz atzeatu, baztartuz, jaso Naroak. Neritzek, erdi-erdia luze. Jaso Ierak bilduz. Anek, bizi moztu. Naroak atzeatu. Anek berriz moztuz. Sotamano zen Eritzek atzea. Jaso Naroak. Atzea berriz Anek. Naroak arrotuz, ondoz, baztartuz, jaso Anek. Ierak, behin artea moztu, jaso Anek. Naroak, txapagainekoa eta jaso Anek. Ierak, berriz txapagaine aukera, arroxo geldiu zaio Eneritzek atzea, txapagainekoa Naroake, jaso Anek. Ierak, atzea, boleaz Anek ezin izan du eman. Tanto bizile eta polile ikusi du ez, hor pelotari guztik atzea aurrea baten, da bueno, azkenien hor nekiek erasen da baita boleaz saiatu da Anek, bolea ona du gaina, baino ez zaio ondo eskun sartu eta behera juntzaio. 14-5 marka jaun momentu hontan, eta Gorriek sakea. Sake bueltan Anek erantzun ona. Naroak gozatuz atzea, baztartuz, jaso Anek. Ierak, lautik atzea. Anek gehiegi arrotu du. Hor ikusi du, Iera sartzenen erasokor da arriskutsu da hola. Pasatzeko asmotan gainetik pasa negozion da gehiek garrotu duta gora juntzaio, pelota horrek. 15-5 momentu hontan, Iera sakea. Anek, zazpitik, erantzun ona, Naroak ezkerrez, jaso, Neritz, atzea, baztartuz, Naroak, eaman. Eneriz berriz, zabalduz, Ierak, txokotik, zabaleti zabalea dejada,
Zabaletik txokoa dejada Eneritzek eta hor beste dejada batekin erantzuna izion txokuen hierak eta txapara juntzaio. Tanto politia, oengo hau ikusi duna. Eta bueno, ia 6. tantu da urdinek. Neritz sakea, behaien pelotakin da, ia, tanto hiladatxo bat lortzeuen berrize partidun sartzeko. Neritzek sake erdira, aso naroa. Neritz ezkerrez atzeatu zabalduz, hierak zabaletik bildu. Hierak txapagainekoa baztarrea, beste dejada bat naroa txokuen, beste dejada bat Eneritzek, jaso naroak, sotamanoz atzea Eneritzek, hierak atzea. Hanek zabalduz ezkerrez, bilduta bazartu, hierak hanek jaso. Beste moztu, bizi, hierak eta jaso indu, Eneritzek, ezker zierra. Hierak jaso Eneritzek, beste dejabat naroa txokuen, atzeanek. Hierak, moztu jaso hanek. Naroak atzea, bildu hanek. Beste aukera, naroak zabalea eta barruan. Tanto eharra oantxe, naroak lortu duna. Lehen esaiatu da txokuen, orduan ezin izin duen, da hau danak egonik uste ez ustin arralpa bitula, baina askotan itio jokalde da, oso ondo manejatzeuna eta tanto bikaina lortu du naroak 16. 16 momentu enten, gorreiek aurretik, hiera sakea. Hanek, erantzun naroak, atzea, Neritzek, jaso naroak. Baztartuta jaso ezkerrek zen Neritzek, hierak, pin artea moztuz, jaso Neritzek, ezkertzierra hierak, eta tanto oso ona hieran eskutik, ondo markautako ezkertzierra eta gaina lurrien asko ibili da eta ezin izin duen Neritzek pelota horta iritsi. 17. tantua, gorreiek. Eta hiera sakea. Sakea bazartuz bostorritik jasoanek, naroak atzea, Eneritzek atzeago bazartuz jaso naroak arrotuz, bazartu entzaio baino, hanek jaso, hierak atzea ardia, bildu hanek, naroak berrize gozatuz atzea, utzin dio hierak naroai txapagainean moztu du naroak eta hor ez ustin harrapadu Eneritzek eta kontraerasuan behera juntzaio. Motx gelditu zaion naroai eta ondo jartzik ez duki pelota hoi ondo gozatzeko, baina oso ondo moztu du eta azkar etorri zaio Neritzi pelota hoi, eta ezin izin du txapagainen jarri, bera alden dio. 18-6,
Jaso erantzun Anek ondo. Baztertuz, Ierak, jaso Anek. Beste aukera bat, Ierak, atzea. Anek. Ondo erantzun, baztertuz, Naroak, arrotuz, atzea. Naroak, zabaldu. Eneritzek bizi, atzea. Jaso Naroak. Anek. Zabalea bizi, jaso Ierak. Ezkerrez, zabaldu. Ierak, dejada, baino behera juntzaio. Dejada. Asmo onazun, zabaleti zabalea. Dejada hoi, baino behera juntzaio eta zazpigarren tantuak urdinentzako. Pelota aldaketa urdinen aldetik berrize, Alkar animatu, eta ia, beste tanto bat, lortzeko biden dien. Goiek, justu librauta, Saki Eneritzek, erantzun, Naroak. Gozatuz, Anek. Ondo Naroak. Sotamano Eneritzek atzea, jaso Naroak. Anek, zabalea dejada, Iera ailatuta. Eneritzek, Sotamanoz, jaso Naroak, atzea Anek. Anek atzeatu. Erantzun ondo Naroak. Baztartu Naroak, lautik jaso ezkerrez. Anek, ezkertu intzeio horre, Ierak zabaldu. Neritzek, bildu ondotaz baztartu honeke, jaso Naroak. Anek, aukera, dejada txokoa, eta hor, sartu intzeio azkenen momentuan. Pelota hoi, Ierai, eta ezin izin du eman. Ondo botatako dejada eta tanto politia urdinen aldetik. 8. Eta markagailun 18 eta 8. Gaur esan behar da, aurreko egunetan baino egualdi sano daukaula, frontoian behotu izango pelotarik beak, baino bestela askoz giro hobie dago, atxeine dago, eta nik ustet alde hortatik ez daukela hitzekik gaurkuan. Eten alde jen daude. Partidu aurra dijoa eta ja nekieke ea esan da egongoie behartu jokatzen nahi die urdinek eta bueno, ea oaingo deskantzu honekin pixka rekuperau, animau eta beste tanto batzoi ekiteko gai dien. Animoak elkarri eta Eneritz sakera. Erantzun honan Aroak, sake horri, Anek txapa gainean, beste dejada batekin Ierak, atzea Eneritzek, zabalduz Naroak, atzeatu Anek. Gozatuz Naroak atzea.
Anek baztertu du, Naroa justu. Anek atzea, sotamanoz Naroak. Anek, txokora. Ierak, naita zabaldu. Eta hor, ez ustien harrapadu. Eta kontrapausuen ezin izan du Eneritzeko eman. Hor ondo ikusi du Zabalen hueku zeola, Eneritza aurratuta zeon. Eta Ierak ezker sotamanoz zabaldu du eta ezin izan du eman Eneritzek. Emeritzita zortzi, Gorreien alde, Iera sakea. Atzea sakea da erantzun honan Anek. Naroak txapagaina justu, Eneritzek jaso, Ierak aukera, bipareta, Eneritzek. Bizi, txapagainen atzean, Ierak eman, eta atzea Anek. Naroak, bildu ondo, Anek berrize gozo atzea. Anek, txapagainen txokoa, jaso Ierak beste erantzun batekin, berriz txapagainean, jaso Ierak. Eneritzek boleaz, txapagainean Ierak, eta bigarren botian izan da hoi. Anek, txapagainean jarri du, baino bigarren botian izan da. Gorreien alde, tantu oso politia ikusi duna. Era guztitako pelotazuek, eta bukaera politekin 20. tantua Gorreien aldetik. Gorreientzako. Iera sakea. Iera bazartuz, 6tik jaso Anek. Ierak aukera Zabaletik txokoa moztu, eta Eneritzek hor ezin izan doa eman. Asko ibiltzea hor moztutakoen, behin bainogetan ikusi ditu pelotariak prest moztutako pelota horiek jasotzeko, baino azpitik asko ibiltzea tira ditu, eta ezin izan du hor esku ondo sartu Eneritzek pelota hori txapagainen sartzeko. Azken sakea Iera, Txaluek behantzako, eta 6tik jaso Anek. Naroak atzea. Gozatuz Anek atzea, Naroak ebai. Anek dejada Zabalea, aukera Ierak beste dejada batekin. Eneritzek atzea bizi, erantzun boleaz Naroak, beste boti boleak Anek. Atzea Ierak, boleaz Anek erantzun. Bipareta Ierak, erdira, eta hor dejada txokoa intentau du Eneritzek dejada txokoa intentau du, baino txapapea juntzaio pelota hoi, 22. tantoa Iera eta Naroantzako, 22-8, uste baino aldea hundigua, asera baten uste zan baino aldea hundigua markau gailuan partiduan. Baina hola xedea partiduak. Eta bueno, garaipe honona eta erosua Gorreientzako. Eta bueno, esan behar da, partidu hau bukatuta amaitu beharra daukeula, seituan elkarrizketak sare sozial eta hiloko iteu, momentu honetan ezin izango iteu zuzenean eman. Eta esan behar da, abuztuak 15 deula urrengo zita, Arantzan, arratsaldeko 6etan, Arrieta eta Oskoz izango da atzelari, Mendibururen ortez, Aldaregia eta Galdea noren aurka. Beraz,
Bakitzue, gusto bazue, konektatu beti bezala Ados kanalean YouTubeen, eta bestela bertaratu, bertako jaia die eta ambiente politia egongoa eta azaldu berta. Besterik gabe, ikusentzuleok ondo izan eta asteazken arte, ostegun arte.